eskolakoak ikasleak gara, eta txanelan ikasi ditugun gauzak guztiak eta zuekin nahi ditugu konpartitu. Gure gaiaren protagonista garuna da. Badakizue zerbait garunari buruz? Ez. Hemen ikusten duzuen bezala, garuna gure zurrean dago. Zer da gure zurra? Norbait daki? Zer da gure zurra, txikos? Hori da garuna. Gure zurra, orain azalduko dizuete, lasai. Gure zurra buruaren zurra da. Zuen garuna ukitzen badituzue. Zuen burua ukitzen baduzue. Eta kolpe txikiak ematen badituzue, gogor dagoelako. Konprobatuko duzue, aurkitzeko zergatik. Aizue, eman kolpeak zuen buruan. Zelan dago burua? Zergatik dagoela gogorra burua? Zergatik uste duzuen zuek burua dagoela gogorra? Daukagulako idea? Ez, izan daiteke, baina ez. Zer daukagu gure zurraren barruan? Zerebroa, eta hori euskaran zelan esan daiteke? Garuna. Orduan, gure zurraren barruan garuna baldin badago, zertara uste duzue zuek izango dela? Orain esango dizue izanek. Zailagoa nolako eta holan kolpe bat ematen badituzue eta zailagoa da gure garunari gertatzea zerbait. Hau da, gure zurra egiten duena da, gure garuna babestu. Eta holan, zailagoa da, gure garunari zerbait gertatzea, ze garuna da biguna, eta kolpe bat atzen badago arriskutsua izan daiteke, orduan dago, babesteko. Gure garuna oso azkarra da, eta gure gorputzak egiten duen guztia kontrolatzen du. Alde batetik, zentzumenak kontrolatzen du. Eta beste aldetik, pentsamendua, mugimendua, mintxamena, eta oroimena. Hau da, gogoratzen ditugun gauza. Hori guztia, gauza batzuen bidez kontrolatzen du. Eta gauza horiek dira. Bizkarrezurra, voluntario bat, mesedez. Zuk. Bizkarrezurra, hau. Eta barruan, bizkarrezur muinean. Mezu asko bertatik duaz. Gero, nerviozioak daude, eta oso garrantzitsuak dira ere bai. Bata bestearekin lotuta daude, arma bat bezala. Eta azkenik, gure barnean neuronak daude. Milioika neurona ditugu. Zelulak dira, eta mezulariak bezala, seinalean miratzen dizkio garunari. Zein azkarra den gure gorputza, Badakizue zer esaten. Duten zientzialariek, neuronak gehiago
izateko mugitzea, ariketa fisikoa, kirola egitea, beraz, animatu. Neuronak ere hil ahal dira, adibidez, zigarrak eretzen, alkohola edaten, beraz, ez egin behar dira gauza horiek. Gure garunak zentzumena kontrolatzen ditu. Badakizue zentzuk diren eta zenbat ditu? Bost. Ondo, Álvaro, parte hartu lazara. Ze zenbaki dago ora handia. Bost zentzumen ditu. Zentzumen bakoitzak dauka bere organoa. Hasiko gara ikusten zeintzuk diren. Ikusi itzatikatu dute garunera. Entzunaren dugun zerua izan nahi dira forteak, basuak, altuak eta lasaiak. Dastamina dastatu hitzatik dator. Orduan, zein izango da dastaminaren organoa? Zerekin dastatzen dugu? Miarekin. Kontuz, ahorekin ez. Miarekin. Gauzak miarekin dastatzen ditugu, ez ahorekin. Zaporea bakoitza leku jakin batek detektatzen du. Hauek dira bost voluntario bezala. Bale, agian igual ila da egin beste aldean, zezke Adrianak hartu behar ditu gauza batzuk horatzetik, ordan. Zoazte Fernandaren ondora. Ales, Garria. Venga. Bolsoa. Itxareria. Garratza. Adrián
Mingotza. Txokolate beltza. Ez da txokolate umearekin, Gazia. Zer da hori? Ateituna. Oliba. Eta azkena umami. Hau zapore berri bat eta zapore forte eta atseginak dira. Hola. Tomate. ¿Qué? Tomate. ¿Quieres que tomate? Qué mono tiene tomate. A mí me gusta. Y está rico. Está zaizue. Estaba rico. Ukimena hitza ukitu, hitzatik dator. Orduan, zein izango da ukimenaren organoa? Zerekin ukitzen dugu? Kontuz, eskua ez, azala. Gorputza. Norbait edo zerbait ukitzen badugu, ez da beharrezko askoarekin izatea. Larruazalaren azpian ukimen detektagailua daukagu. Eta zerbait ukitzen badugu nerbioek bidatzen dituzte garudera. Hemen muralean ipini dugu gauza batzuk zuek ikutzeko eta nola sentituko duzue. Bost voluntario! Itzuen zera. Bera, dut izan. Ez izatu bat gamun ez atera. Ez ezena repikatu. Ukitu lehuna. Memet eta jarri jagan gari. Orain gogora. Oh, no, squishy. Ya quiero una squishy. Simula. Egingo lagoitik behera. David. Esplats hartu. Mesedez. Hola. Hola. Casi lo parte. Zeri duritu zaizue? Zer izan da gehien gustatu zaizuena? Zein da gehien gustatu zaizuna? Eskuizi edo biguna? Eskuizi. Ah, claro, ya.
eskuizi gustatu zaizuelako edo sentsazio hori biguna gustatu zaizuelako. Eta gini, zuen nahi duzen? Bueno, gure proiektua hauze izan da. Espero dugu zuentzako interesgarria izan dezan. Eta datorren urtetan zuek bati zaizue. Honi buruz proiektua bat egitea. Behar baduzu laguntza gure galdetu. Eskerrik asko etortzeagatik. Gurekin ikastera honengora arte.